Agur bero bat berriz ere Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Sestaoko 17. bandera du gorain jokoan gizonezkoentzat Ibaitzabaleko uretan. 16. Euskolabe Liga urtengoa denbora aurrera doa eta 2. jardunaldia da. Gogoratu guztira 19 izango direla urten, aurreko denboraldia baino bat gehiago, eta zelkapenean Urdaibai da liderra, garaipen bat lehen jardunaldian Bilbon, erlojupeko lanean, 12 puntu, Hondarribik 11, Santurtzik 10, Zierbenak 9 hauek, Ohorezko txandan, eta zelkapenaren azken lautokitan direnak, orantxe lanerako pronto. Lehen kaletik Tiran, 2. Kaiku, 3. San Pedro, 4. San Juan. Eta korrontea dagoeneko beruntz. Horra dar bat bada, eta ikusten dugu, haizeak ora eginagatik, hemen bintzat urak buelta eman duela. Eta hori oso garrantzitsua da, Hemen ditugu lauak, epailen agindutara zintzo, batzuk irtetzeko presa dute, beste batzuk nahiago izango lukete estropada atzeratzea. Atzeratu. Begira San Juan nola dagoen enfilauta. Erne, bandera txuria. Haize handia dago, eta ala ere urak bera egiten du, pentsa. Badoa! Bai, haizea aipatuta datu bat ere, bai, kontuak ateratzeko. Emakumeen estropadan, 12,9ko batazbestekoa izan dugu, hori markatu digo anometroak, ipar mendebaldetik nagusitu delarik. Ea orain. Hemen, mamia dago Ibon, demoraldian zehar ere horrela izango da, ez dirudi aurten atzean bat erorita geratuko denik eta lehiarako ditugu denak, eta oso puntu garrantzitsua ditugu hemen, estropada guztietan Ibon. Hori da, eta gainera, Arraun Elkarte, errespeto guztiarekin izan da, hori historikoak, San Juan, San Pedro, Kaiku, Tiran bera, pentsa, zenbat urte Euskolabe Liga honetan, eta begira, Kaiku eta Tiran dagoeneko aurre hartuta. Pasaden astean, 11. eta 12. izan dako biak. Bai, Tiran lehen kaletik da, Kaiku 2. San Pedro 3. eta eskuinaldetik aretako ertzetik San Juan. Ea ba, gogoratu San Juanek 4 puntu lortu zituen, San Juanek 3, Tiranek 2, Kaikuk bat, begira hemen, Izente Karpinteroren debuta, Kaikun patroi lanetan. Jose Luis Kortak esan digu estropada aurretik, mutilentzat, konfiantza, segurtasuna, ofizioa, esperintzia, eta fitxaketa berriaren aldeko apustua egin du. Zalantzari gabe. Saiatuko zirela eta saiatu eta azkenean gauzatu fitxaketa. Hori, pasaden astean Pello García de Andion Gaztea izan genuen, eta hor nik uste kuadrilari emango diola. San Juan eta San Pedro entzat, albiste txarra urak buelta eman duela. 2. da 4. kaletik. Bueno, ba, Jose Luis Kortaren hitzak baditugu. Sara Gandarak berarekin hitz egin du estropada aurretik eta hausi izan daiteke momentu egokin. Ilusioakin, lehenko baino gaizki oztak hauitek, lehenko azkenen genugun, da, gure ilusioa da bat tanda irazte ateratzea. Irutzait listoia goizamara jarri degula, baina hortan saiatuko gara, bertan da irazten dugu, irutzen zait aurreneko nautikan korrientearik eta zango, irutzen zait 3. tandako eta korriente bizka hartuko dula, irutzen zait momentu amitzat behakin seguritate bizkat emango diote bai. Baina arra honen nitez badu balparik handa. Atzen piloto hona, Alonso hona dela, baina kotxera hitzekida jartzen diote. Motorik ez bali mado, patroi hona zaila da. Baina zailatuko, polita da, reto polita da, hortan gelitua zirinduten aurten, bizkata berlanduko nioten, eta zailatuko gara, eta logratzen bali mado, ateten gelitzea, jutzen zait, gari baten bandera girazteko meritu esango du. Jose Luis Kortaren hitzak, klubari, lehen ere esana du, ez zuela utzi nahi Kaiku horrelako moduan eta berarentzat banderak irabaztea bezala izango dela urten Kaiku goian eustea, mantentzea, ez? Pentsa zenbat arraunlari 2 urtetan, utzi duten Bizkaitarra, hainbat arrazoi direla medio, hor Gazte jendearekin dabil, hartako arrobikoekin, eta begira, bakoitza bere kaletik, eta nik pixka bat harrituta, beruntz, Tiranek kaleari nola eusten dion. Erdira joan berrean, korronte aldera, entrenatzaileak pentsatu du, oraindik haizeak eragin gehiago dura eta haren babesaren bila. Bakoitza bere kaletik, zen gutxitan ikusten dena. Estropadaren mamia hobeto adierazteko aurkezpenak guk egingo dugu, baina datu guztia pantailan jarri gabe, eta aipa dezagun Tiranen alde batetik Ibon Gaztainazpi,
entrenatzaile berria, Benjamin Vázquezek veteraniaren alde, esperientziaren alde, eta datua nahikoa da hankekoak, Nobel eta Tomas Casas veteranoa, ez da? Hori da, pentsa bi... Horrek adierazten digu, zeren bila ari diren zalantzari gabe bi aldekoa. Hemen besteak beste tentsio handia dago, eta maila honetan eskarmentu handia duen aldeko apustua, beste Casas ekarri du, pasaden astean, bigarren tostan, Mastatosta Esterborgan zen, Martino Baiz bigarren tostara, eta... Olimpiarrerako saioa baliz bezala ditugu, hemen, lau ontziak segundu bakar batean, harrigarria. Begira, San Juan, nik uste dut, hor txurrukaren moliak etxo aldean, aret aldean, libratu duenean, aurrera pausua egin duela. Nabarmen, San Juanen. Haizea berdindu denean, nola bai. Oso garrantzitsua izango da orain maniobra asmatzea, Ibon. Nik uste dut, une honetan patroiek eta entrenatzaileek, beraiek ez dakitela garbi, haizeak korronteak zerk tiratzen duen gehiago. Segundo bakarrean. San Pedro, Bizpairu tosta atzeratuta. Taleiarako denak. Luze honek berak adirazten du nolako oreka dagoen hor bekaldeko postu horietan. Eta hutsegiteek izango duten garrantzia. 5 minututik gora joango dira. Horrek esan nahi du, oraindik haizeak ere asko eta asko tiratzen duela. Begira, Laurak, elkarren gainean, begira Laurak elkarren gainean. Iran pixka bat aurretik. Bai, eta ziagoak. Iranek azkar giratu du. Kaiku, nik uste, Laurak ere. Jarri dute segundu batean, baina parean, Nik irtera hortan ez dut horrelako diferentziarik ikusi, eta GPS-a markatzen diguna Tiranek segundutxo bat beste irurei. Maniobra ostean, Maniobra ostean, segundu batean dira Laura. Tiran zertxo baita aurretik ikusi dut ateratzen, eta gainerako irurak batera. Bai. Eta ziaboga honak. 0-6 Tiranentzat eta epaimeitik 5-0-6 beste hiru arraun elkartentzat lehenengo ziaboga. Bueno, eta aipatu dugu Tiran, aipa dezagun Kaiku baita ere. Kaiku gaur jende gazte askorekin, Karpintero aipatu dugu, debutaria, baina hor Mielgo anaia barruan dira. Familia hontan 3 arraunlari ditugu, eta elkarrekin dira Xavier eta Unai. Eta beste datu bat ere bai, Saharan jaiotako arraunlari bat, Suleiman Rau, ababorren espaldatik hortxe dugula titular bezala kokatu du gaur kortak Bizkaitarra traineru. Hori da, espaldan ikusten dugu, Suleiman Rau pasaden astean, ordezkoen tostan geratu zen, eta Mielgo naien inguruan esan nobedadea, gaur estribortik ari den Unai Mielgok, azkeneko hilabeteak Espainiako selekzioarekin egin dituela, traineruan gutxi bilia, baina fizikoki eta mutil oso indartsua, eta gaur, kortak Bizkaitarra indartze aldera, hortxe sartu du, anaiarekin batera tostan. Nere aurrean esan dio, kortak beste anaiari, esan dio, hori lokartuta ikusten maizu, astindu geho eta hoi egin, Eta kortak neri esan dit lehenago, gaztetxo batzuek debuta egingo dutela gaur, egiten ari direla gaur TK Liga honetan, Pedro Maria Bando, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Eta oraintxe bertan entzun berri dugu Saharar horren historioa benetan unkigarria, ezta? Bai, egi da, kami baten azpian etorri zan, eta berrak dio bigarren aldiz pasatu zela, lehenengo atrapatu, torturatu izutela polizia antxe mugan, eta berriro, zehetu zan eta pasatu zan bestaldera. Historia benetan gogorra, egia zan, aro berria Kaikurentzat aurtengoa, ezta? Bai, mutil pilo bat debutatzen ari dela, pasan urtean jubinek izendakoak, eta, nigean gure borroka hortxe azkenengo txandakoa, hor egongo da deporte guztian, hor gabiz, pasetarra bien arten, Tiran eta guk, gaur behintzat posturan bat aurreratzen dugu, eta, lehenengo luzian aguantan dugun moduan, ez da kale honena, baina borrokatu ingo du kale honena edo txarrena. Eta gaztetxo guztien artean, Karpintero veteranoa, ezta? Bai, hori da abutxo fitxak azkenen momentuan, beste patroia peio, mutil oso gaztea da eta oso ondo dator, eta berak, labaritzen zuen agian respose gehiagin zela berarentzat, baina hortxe abi entrenatzen eta gustora. Eta ikasteko ere badago. Eta Sorte hor. Bale, eskerrik asko.
Eta Ibon Gaztañazpi harrituta dugu, hemen norabideak eta aztertzen ari gara, eta Tiran denbora asko galtzen, eta estropaderen moren erditik dator. Konponbiderik jarri gabeo. Horre estriborrera joateko, nahiko zera badu, oraindik nahiko tarte badu. Nik uste dut oraindik ez dutela ikusi, korrontearen eragina, haizea nabarmena da, baina ez tala behar badaiek espero zutena, Ibon. Hor nabarmen ikusi dugu, irteeran adarra handi bat zegoen, eta haizeak gora eginagatik adarrak bera egiten du. Horrez esan nahi du, korronteak haizea baina indar gehiago duela. Ez gara guin hor, hemen irakasleak emateko entrenatzaldi, baina gainera ikusira zenbat eta zenbat abiden galtzen ziren. Ari dira galtzen, eta lehen luze bikaina egin eta gero. Ona. Bueno, San Pedro eta San Juan aurretik kokatu dira, San Pedro tarren Libiak 2 segundu San Juan darrei, Kaiku bostera, Tiran 10era, eta, bueno, tripulazioak eta aipatuta esan behar dugu pasaitarren artean, entenatzaileek ez dutela esperimentotarako inolako asmorik. Hori bai, San Juan darren artean patroia aldatzea erabaki du Juan Mari Etxabe. Hori da, Jon Ormazabal, gaur lehorrean eutzi du Etxabek, eta Ander Iri arte, pasaden urtean Donostiarren aritutako mutila patroi, eta San Pedron berriz, aurrekalari aldaketa, horixe nabarmenen. Garbi, San Pedro aurretik. San Pedros. Lan erditan, 9 eta 59. Ziagoa azkarra, San Pedro. San Juan Egamar 0-2. Kaikuk 6 segunduko atzerapena, 11 segunduko atzerapena Tiranek, 10-0-6 Kaikuk eta 10 eta 11 Tiranek. Begira San Juan nora datorren orain, eskaba paborera egin du, nik uste du San Juanek. Kaiku eta Tiranen artean 5 segundu, San Juan eta Kaikuren artean 4, eta buruan San Pedro bazen Bizkaitarra ontzira. San Juan 2 segundos delante. Hay que ver a San Juan ahora. Final. Final. Ikustu dut orain, Kaikuk, Tirani 5 segundo, gero, nahi izan ezkero, kortak eta erabaki ezkero, estriborrera etortzeko aukera izango dut. Errenta honekin behar bada ez, baina segundu bat edo bi gehiago sartu ezkero, bai. San Pedro estropadaren buruan, San Pedro tarrentzat hau benetan garrantzitsua litzateke, aurreko estropadan ere lau hauen artetik bizkorrenak izan ziren, eta, bueno, azkenengoari tartetxoa zabaltzea, hori entrenatzaileentzat oso lagungarri izango da dudari gabe. Tentsio handia somatzen baita. Goian, ligaren bila bazenen artean, bai, baina bekaldean ere guztiek, teknikari guztiek ikusi dute zer gerta daiteken. Oreka handia dagoela, ez dagoela bat besteak baino nabarmen apalago. Aurrera, Sara. Jaime Boubeta, Tirán, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, ¿cómo estás viendo a tu equipo? Bueno, pues la verdad un poco peor de lo que esperábamos un poquillo más ahí peleando con la cabeza, nos descolgamos un poco. Está claro que el campo este es muy técnico y pecamos un poco, pues a lo mejor con el entrenador el patrón, la primera vez que está aquí, y aunque le digan indicaciones de tierra, pues siempre se nota. Calle 1, ¿qué os parece? Bueno, depende a quién le preguntes. Uno dicen que es buena, otro dicen que es muy mala, que si la marea sube, que si la marea baja, no sé, hay que remar y tirar del palo y aprovecharse. Ahora está la marea casi la repunta, para abajo teóricamente tendrías que ir peor y sin embargo vamos mejor, y a la vuelta, que debería favorecernos, es todo lo contrario. Bueno, de momento estáis marcando el peor tiempo de la tanda y estamos viendo, por ejemplo, a equipos como Kaiku o San Juan, que estábamos acostumbrados a verlos en otra tanda, incluso a vosotros, bogar en esta, ¿no? La igualdad también en los puestos cabeceros y en los de abajo es máxima. Sí, vamos, aquí puede haber hay casi 3 ligas, los de cabeza y los de la cola y los del medio. Nosotros este año, por desgracia, estaremos más bien en la cola que por el medio, porque hay demasiados cambios. Medio barco es nuevo, entrenador nuevo, patrones nuevos, demasiadas cosas, demasiados cambios y vámonos. Sabemos que vamos a sufrir por aguantarnos este año en la CT, pero bueno, yo pienso que vamos a seguir. Pues esa es la actitud. Gracias, suerte. Gracias. Boubetaren azalpenak, Kaiku ibili da, San Juanen parera joan da, baina berriz joan dira arroxak,
Kaiku eta Tiranen artean 6 segundu badira, eta Maria dela eta ez dela. Zazpirak, lau gutxiagotan, 18 eta 56 aldaketa. Bai, baina non, hau ez da matematikoki egiten den zerbait aldaketa, hau, Ibon? Nik bioar egin nahi dituzke. Bai. Hori da, hemen, abran hartzen den, marea tablarena, baina kanpoan, Santurtzi aldean. Hemen, urak gorago, 21 minutu lehenago ematen du, buelta. Eta marea bizitan, urkarga handiago izaten da, marea gorago daude, urak lehenago azten da. Eta hemen lehen ikusi da, 6 eta 6 erditan, dagoen haizearekin, hemen zegoen materiala plastikoa, kadarrak eta pera nola egiten zuten. Hori, uretan antzematen da, bertan dagoenak ikusi behar du beste inor baino. Orain kontuatu da, orain pixka batek, Tiranek estriborrera jodu. Tiranek, 11 segundoko atzerapena zuen lan erditan, eta orain luze honetan San Pedro Tirani 2. Ia apenas galdu du. Kaiku 6 zen eta 6 da. San Juan 2 zen eta orain 5. Amorratzenago ikusteko Kaikuk zer egiten duen, ziaboga hartu ostean. Ea ba, 130 metro. San Juan eta Kaiku ematen du burrukan izango ditugula bigarren postuari begira. San Pedroren errenta oso ona da, une honetan, bi traineru maniobraren aurretik. Kaiku San Juanen gainera atorri da, Gainera atorri denez. Ea ba. Ea San Pedro. Etxegoienen agindutara hor da San Pedro. Balantza pixka bai. Kaiku aurretik sartzen. 15 eta 19. Kaiku eta San Juan parean. Irteran hobetozio Kaiku behar bada, baina distantzia oso txikia da. Eta Tiran 13 segundoko atzerapenarekin. Ea ba Orain, enuke nahi, Kaikuren entrenatzaile edo patroiaren larruan egon. Erabaki egin behar, zer kiratzen duen gehiago. Hemendik ordu dira, urak indar gehiago izango dut, orduan bai, estriborrera joko dute. Nik uste dut orain pixkanaka Kaiku badatorrela estriborrera. Tartea badago, 8 segundu. 8 segunduko tartea badago. Aukera hori badute, gero eusten badiote jakina. Bai, estriborrera. Nabarmen, lehen Tiranek ez bezala orain bai. Xavier Arraraz daukat hemen aldamenean, San Juan, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Beno, aurrena, neskena, ez da, zorionak. Eskerrik asko. Denborarik onena markatu dozue, eta lehen dabiziko lau traineruak 11 segunduan, hori da hori lehia. Bai, bueno, egia da posi gaudela, zen azkenean helburuak bete egin dira, bi helburu geneuzkan gaurkoan, ikurrina erabastea eta sailkapena ere bai, ez? Orduan, 5. postu bat egin behar genuen, lortu dugu eta bai, kontentu. Mutilei dagokienez, aurpegi izgatxarra daukazu ez da? Bai, bueno, sufrimendua, ez? Baina, bueno, guain gure indar guztiak mutillo behar dituzte, ez? Badakigu saia daukagula, denboraldia gogorra egingo zaigula, beraz guk hemendikan animo guztiak bigaldu behar dizkiegu. Eta, bueno, guain buru belarri borrukan da biltza, estropara hauek badakigu ez diara guretzako egokienak, itxasuan pentsatzen dugu agian hobixi bilduko gerala, baina azkenean estropararen muak denak egin dira, denetan arraun egin behar dugu eta denetan nola baite maila eman behar dugu. Bueno, segi estropadaren bukaera ikustera, sorte hon, eskerrik asko, Xabi. Eskerrik asko zuei. Otzotzean, hausnarketa ona, Ibon. Bai, argita garbi. Hau, bazekiten, esan behar dugu, bigarren ontzitik, hau da, 3. mailatik, 2. mailara igo eta K-ligako lehen multzoan aritu beharreko batzuk hemen barruan direla, Ibon. Argi eta garbi, pentsa. Klubarentzat ez da une erraza, ez da une gozoa. Aurrera, Sara. Xavier Isasa, San Pedro, Libia, Arratsaldeon. Arratsaldeon, gaixo. Ongi etorri. Eskerrik asko. Eta gainera, denborarik onena markatuz. Bueno, hor gaude momentuz, eta haige aurreneko txandan aurrenak izaten, eta lantxukuna burutzen, ez? Azkenean gure helburua hori da, txanda irabaztea, eta gero, albalin bada bigarren txandan beste norbait aurre hartu, asko hobeto. Aurreko igandian Bilbone bai, lantxukuna egin genuen,
eta oraingoan, elantxukuna burutzen ari gera, eta, haber horra jaritzen dugu, eta, baina, apaltasunez beti. Apaltasunez beti, baina beti ere esate osue helburua beti dela mailari eustea. Nik uste dut, aurtengo San Pedrok urrats bat gehiago eman duela, ezta? Urrats bat gehiago eman dugu, baina bestiek bai urrats asko eman dituzte. Eta azkenean maila altua da, bigarren txandako maila bai aurten asko igo da, eta, ekin behar dugu bai, plantilla hona daukagula, baina beste bat aldeke bai, maila importante daukate, eta, azkenean gure helburua hori da, bihatzetik guztea, eta, aurkari hori ez zuzenenak, gure parian arraun egitea, eta hortikan, lantxukuna egin, eta aurrea jarritu, ez dago ez nik, eta San Juan aurretik geratzen baiga, hobeto, azkenean tegurari zuzena dira, herrian hondu handako parian, eta, gurentzate bai, posgarria da gurentzate bai, aurretik egotia. Sorte hon, eskerrik asko. Bai, mila esker zuei. Eta antzematen da baita ere, San Pedrok bere motorra segurua ikusten duela, konfiantzarekin ari dira, norabide aztertzen badu ere, atera diteke ondorioren bat, Ibon? Zuzen dabiltza, hauek ez batera, ez bestera. Gu gurea ingo dugu, motorra badugu, eman indarra badago, eta... Gainera, hirugarren kalea, printzipioz inor nahi ez zuena, beste aukerarik ez zeukau. Zuzen joan eta zuzen etorri. Orain begira, San Juan da Kaikuren artean treneru bete, San Juanen alde. Mira, Carpintero eguta egiten gaur, Kaikuren patroi bezala eta bere mutilak. Gelmari Rodríguez. Gelmari. Gorrakean. Eta San Pedro eta San Juan lehen bitokitan, gero Kaiku eta Tiran azkena. Hor da San Pedro. Hemen da Libia. San Pedro, bai! 20-0 bederatzi. San Juan, bai! Begira Kaiku non desartu den, Kaiku, bai Kaiku. 10 segundura. 20-14 bigarren San Juan, 20-20 Kaiku irugarren. Eta ikusi Kaikuk zer egin duen, eta nolako norabidea hartu duen orain Tiranek. 22 segunduko atzerapenarekin Tiran. Tiranek estropa osoa bere kaletik egin du. Estropa osoa. 20-12. Beraz, San Pedroren erreferentzia hurrengo txandari begira 20-0 bederatzi, hauen itxaropena gainera izango da. Ea gero, batek ez duen asmatzen, da kale egiten badu atzera joaten den, da San Pedrok 20-0 bederatzi, San Juanek 20-14, Kaikuk 20-20. 5 segundu, eunenekoak orentxe egokitu dituzte eta San Pedrok San Juani, Kaikuri 10, Tiran laugarren, 22 segunduko atzerapenarekin, jaun Andreok, ordu zuen begibiztan zailkapena. Babeslentzat tarte bat eta berehala bigarren txandan, lehen kaletik Orillo, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Ondarroa, laugarren kaletik Cabo da Cruz. Agur berro bat berriro ikusentzule zareten guztioi Portugaleten gara, Ibaizabaleko uretan jaun Andreok, Sestaoko 17. bandera, jokoan aurtengo Euskolabel ligari dagokion bigarren jardunaldia da hau, eta lehen txandan, Pasai San Pedro izan da askarrena, 20-0 bederatzi 76, epaimaitik emandako denbora hori, San Juan bigarren, 5-0 biko diferentzia, Kaiku irugarren 10 segundora, Tiran laugarren 22. Epaileak berehala, ontziak deitu eta hortxe izango dugu, bigarren txanda eta hausnarketarako garai hau aprobetxatu Ibon, bizkor esan dezagun, San Pedrok bi estropadetan erakutsi digula berriz ere, joan zen urteko bidetik indartsu ekin diola, eta nolabaite ontzia palen artean lehiakor eta seguru xamar hor ditugula, Nik uste dut, ez du esango tarte ikeragarriarekin, baina San Juan, Tiran eta Kaiku baino, koskardi bat goiti dagoela. Pasaden astean hori bere maitza hori izan zen, eta gaur ere, San Pedrotarek hori baiestatu egin du, hirugarren kaletik. Eta gero lau luzeetako denborak pixka bat ikusita, 5 minutu, 20-0 bederatzi gutxi gora bera, joan eta etorri bakoitzean denbora antzekoa pasatu.
Hor dira ontziak, agintarien ontzia, eta hemen alde batetik bestera pasatzen den txalupa ere bai. Eta estropada eremua, garbi ikusi nahi dutela diote batzuk, eta denbora pasa eta irabazi, eta interes asko hemen gurutzatuta, noski, txanda honen ataria. Hauei atzeratzea edo, bueno, zenbat eta atzerago, zerbait gertatu ezke hori, bueno, gero korronteak hemendik ordu dira indar gehiago hartuko du, eta hori nahi lukete. Bueno, sartu dira, eta estatxa hartzen oraintxe, bien bitartean hori jotarrak, hor dugu Gorka Aranberri, beso altxatu, esanaz, ni horrela ezin eizazi, hemen ez dut ikusten hau nahi bezala, Arostegi ordezkariare hor ikusten dugu. Eta, bueno, itxasoko uretako epaileak, Ibaitza Olen gaude, are begiratzen du orain estropaderemua, begiratu du hori jo, eta poliki, esperientzia handiko patroia baita, badoa. Bai, nik uste dut, zegoen ontzia. Minututxo bat, hori gehiago. Ura gehiago. Gira hori otarren palak, arkoteetik gertako arraun sortarekin batxar hori. Hala, horiak eta beltzak. Bueno, hor dira. Estatxaren bila doa, Aranberri. Orantxe hartu, beste hirurak prest dira. Bigarren kaletik Donostiarrak, hirugarrenetik Ondarroa, laugarrenetik Gabo. Abante gaur! Solo gaur! Aizeak ematen du pixka bat, egin duenak osatze aldera edo. Hala dirudi. Nesken txanda meintzat gehiago. Zer esan duen Gorka Aranberrik, Tensa proa! Olatu ziok kontra. Bueno, epailen agindutara zuzenketak egiten lehorretik, epailen arteko berriketaldian ditugu epaileak. Erne. Izenak esan dakon. Erdialdera enfilatuta, Bai hori olenbiziko kaletik eta Kabo ere bai laugarren goten nire ustez. Bandera txoria, Erne! Bai! Baleko irtera! Bai? Hori jo, Garbi. Nola bide hartuta. Estilo borrera, erdialdera bezala. Erdikaldearen bila. Alduen neurrian, Garbi. Donostiarra eta Orio, estropadaren burua hartu nahian, Ondarroa eta Kabo, segundu bateko atzerapenarekin. Ea ba. Orio gogoratu. 6. izan zela, 7 puntu bildu zituen lehen estropadan Bilbon, Donostiarrak 5. postua, 8 puntu. Ontzi hauen artean bizkorrena izan zen, gero Kabo eta Ondarroa. Eta jadanik Ondarrutarrek eta Galiziarrek 10 segunduko atzerapena dute, Ibor. Bai, pasaden astean Kabo hori ere lehenbiziko estropada erdia osatzea, desente kosta zitzaion, Ondarroa reiz bezala, Ondarroak pentsa nola aldu zion, Orio eta Donostia, hortxe, Orio eta Donostia den une hortan, kanala huidea hortxe hartzen du korronteak indarra, eta biak horrexen bila. Orio horren, bigarren kalean. Bueno, ipadezagun, Orio. Katalunia baino lezen txapelketa irabazi, 8koa, eta bi gizon sartu ditu Salsamendik, eta ipagaria Imanol Garmendia hanketik hortxe dugula, ezta? Hori da, zigorra hanketik Imanol Garmendia, eta Baborrean 5. tostan, Josu Ostolaza, Aginarra, hor treniroa pixka bat egokitu du, Xabier Arregi, 5. tostara, Elortza Estriurren 3. gora ekarri du, Martinez Ondarrutara 3. gotik bira, eta bestetik Inigo Mujikak, pasaden astean estropadarik ez zuen egin, eta gaur bere horiko tostan 2. ari da Baborrean. Eta begira palak, Pala, horiak eta beltzak. Segundutxo bat, Orio eta Donostiarraren artean, Orio buruan, eta lauko atzerapenarekin Ondarroa eta Kabo. Bazen bantxauntziarekin Igor Makatzaga prestatzaile, eta Arkaiziatz patroi lanetan, eta hemen gaur atxedena Kepa Arrizabalarentzat hanketik ibili zen, eta gaur Elizazu Julen, bere tokian. Hori da, Orion bezala xe, Donostian ere, Estriorrankean aldaketa, Julen Elizazu, lehenbiziko tosta horretan, eta Kepa Arrizabalaga barruan, eta esan dezagun, pasaden astrean, estropat jogautako, Ibai Laboa, eta Jose Leibarrek ere, gaur lehorrean daudela gaur. Ondarroa eta Kabo asko galduta, Hemen errazti, bataz besteko adina, 28 urte,
datu osagarriak ematen aleginduko gara, eta errastiren agindutara nolabait Iriondoren arrauketa pixka bat aldatuta bai, baina sendotasuna erakusten ari da Antiguako Ama, Ibon. Bai, pasaden astean erlojupekoan ere bai, gaur 3 aldaketa egin ditu. Iñaki Erraztik, lehorrean utzi ditu Jon Carrillo, Berlantzegia eta Josu Elu, Sergio Corrales ere sartu du, baborrean, baina gaur, pasaden astean ez bezala, 3 minutuan dagoeneko estropada buruarekin 2 minutu galduta, Antiguako Ama. Eta Cabo da Cruz, hemen dugu, patroilanetan Ermo, prestatzaile Beni Silva, kuadrilla sendotuta demoraldi honetan, eta zerradila barruan, Ibon. Hori da, 5. tosta estriborrean horretarako, tostak egokitu egin behar izan ditu, eta besteak beste, Iago Davila, pasaden astean, espalda baborrean zen mutila gaur, espalda estriborrean, jarri du Beni Silbak. Borobil barruan ikusten dugun zenbakia da, zenbat estropada, batzuk berriak bat, besteek biak egin dituztelako, eta berdez baiestatutako horiek, nolabait, tosta hori dutela, haiena, hor, dantzan ibiltzen diren beste horiek, nolabait keinu horren faltan, izango ditugu, zinu horren faltan, eta momentuz esan dezagun atzean, nolabait burruka dagoela gorrien artean, Ondarru eta Cabo, eta Orio eta Donostiar aurretik, eta Orio burua hartuta. Orain Oriok balitzaren bila, egin beharko du hor, bere bidetxoa, Ibon. Bai, behar bada ez, metro gehiago hor Orio ikusten baita, lehenbiziko eta 2. kaleko muga horretan 2. kalean, orain balizaren bila joaterakoan, metro gehiago, eta ea gero zer egiten duen Gorka Aranberrik, Konparaketa egiten badugu, aurreko tandakoekin bizkorrago, luze honetan, oraintxe ikusiko duzu erreferentzia, 5-0-6 egin du Tiranek, nahiz eta gero azkena izan den. Dezente azkarrago, honek esan du, indar hartzen ari dela korrontea. Argi Ziabogak. Ea gero bueltan, Otzi bat, Bai, Urixe, Ziaboga, korronte baborrak, Ziaboga azkarra. Ia 3 segundu, gehiago Donostiarrak. Nik uste dut, Bastarraren bila datorrela Gorka. Bastarraren bila dirudi, bai. Ondarroa 7 eta Cabo ia 9. Maniobra ostean, Oriok Donostiarrari 2, 3 orain. Ondarroa 8 eta Cabo da Cruz 10. Orio lehen tiran baino 16 segundo bizkorrago. Hori luze batean, bai, Orio badakigun maila altuagoko treniro dela, baina 16 segundo gehitxo da. Horretzen edu, gero lan erditan ikusiko dugu, Referentzia, 4 eta 50 Oriotarrek, eta traineru bateko errenta du Oriok Donostiarraren aurretik. Donostiarrak ere lehiakor, Lakazagaren kuadrilla sendo, Ibon. Temporaldi aurre osoan bezalaxe, gehienetan 10 segunduren bueltan ibili dira, eta azpitik ere bai. Hau niretzat ez da harritzekoa, 6. minutuan, Donostiarra Oriorekin gandik 3 segundora egotea. Ez da gutxia horik ere, beste, pasaden astean aurretik geratu zen. Manuela Places, Cabo, buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Bueno, estamos viendo una segunda tanda con 2 embarcaciones, Ondarroa y Cabo, marcando el peor tiempo. ¿Qué me cuentas? Bueno, para nosotros esta regata no tiene mucha referencia porque bueno, sabemos todos cómo es el campo y bueno, tendremos que empezar a mirar ya cuando todas las calles sean más iguales y más no haya tantas diferencias, vamos. Sí, porque os ha tocado bogar por la calle 4, no sé qué han dicho los remeros cuando han sabido que les tocaba esa calle. Normalmente no dijeron nada concreto, la verdad. En principio, pues remar y hacer todo lo que se pueda. ¿Regatas, te refieres a regatas de mar, por ejemplo, en las que Cabo pueda mostrar algo más? Sí, a ver, aquí lo que es el río y demás siempre es muy complicado para nosotros, no tenemos hábito. Entonces, bueno, a ver si empezamos ya con regata de mar y podemos hacer algo más. Pues mucha suerte para Cabo, Manuela, gracias. A vosotros. Bueno, Pierre Bertan. Pierre Bertan, estropaderemo aproposa dute horretarako. Bueno, hemen datu bat. Donostiarra eta Ondarroa parean dira orain. 5 segundura, Orioren errenta gora, eta Ondarroa Donostiarraren denboratan hor, eta gero Cabo atzeraxiago. Cabo hori buruz esan dezagun, arrauntzaloi beste datu bat emateko,
izan dutela udal mailan gora beratxo bat, nahiko garrantzitsua aste honetan, egoitza berria dela eta ez dela. 400.000 euroko aurrekontu bat eta gero baimenak atzeratu direla eta diru horren erabilpena dela eta saltza handi xamarra hango alderdi politikoen artean, aste honetan bertan. Baina, bueno, guk kirol ikuspegitik jarraituko dugu hemen eta une honetan Ondarroa eta Donostiarra burrukan eta Ondarrutarra segundu bat aurretik. Igor Makazagarekin eginako elkarrizketa ere badugu eta lankideok pres baldin badugu, orantxe luzearen erdiparean ditugu eta aukera proposa izan daitekea. Yeah, man! Wey! Directo! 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 Ai! Bai, gustoa lehengo astekoarekin eta, bueno, aste honetan ere gogotsu. Uste, astean zehar ondo bilik gela eta, bueno, ilusio handiakin, nik uste hitza hoi dela. Ematu utopiko badala, baina ilusio handia dakau. Eta, bueno, baina gogotsu. Bizka terren onbarko da, momentu bakoitzen erabaki zuzenak hartzeko, eta bueno, tokatzen dela ere, zuku bat atzeko asmoakin eta baikor gatoz. Gu bentsa ondo gaude, mutilatanak prest eta gogotsu daude, eta bueno, eta nire hone ere pertsonalki egile esateko, bueno, sartu bertenen ibilien ez pixkat maila nagusian, eta inoiz baino gogo gehiagokin, eta ilusio handiagoakin. Ilusio handiarekin Igor Makazaga, apaltasunez hitz egiten, baina lana egiten, eta itzu, ikus dezagun hau, Orio eta Ondarroaren artean orain 3 segundo, Donostiarra 5 kabo 8, aitzu ematen du, are eta aldetik, luze honetan, hobeto xago moldatu ote diren edo, Bai, Orio eta Donostiarra estribordorako, eta hor, estropada eremuaren erdialdetik hobeto etorri dira. Azkarrago. Lan erditan San Pedro 9 eta 59, Jaziagogak. Orio aurretik orain, 9 eta 58, Ondarroak bi gehiago, asko orekatu da txanda, Ibon. Keragarri. Berden, Orio Ondarroarekin 7 zituen, lehenbizikoan, eta orain, 3 segundo. Ateratzean behar badak gehiago. Begira kabo orain nora datorre. Begira nabarmena. Baimaiaren datuak, lan erditan Oriok 9 eta 58, Ondarroak 9 eta 50, Donostiarrak 9 eta 53, Kabok 9 eta 55, lauak, lehen txandako azkarrena baino, bizkorrago, 4 segundu bizkorrago. Ea orain luze honetan. Ondarrutarrek eman dute pausua. Ikeragarria. Orain guztiak erdiaren bila. Eta aurten, bueno, dezentetan esan duguna eta eskotan esan duguna, hemen bandera non dagoen, ez dago jakiterik, Sekula ez, eta aurtengo denboraldi honetan, badirudi, oraindik gutxiago. Eta gaurko egunez, eta hemen Maria aldaketa, hemen nolabait estropada erdian dela, are eta arriskutsuago, Ibon. Nik hauza bat esango dizut, eta aitortu egingo dut, gaur ez da bat erreza, hemen estropada eremu honi, tankera hartzea. Entrenatzaileak berak ere, pentsatzen dut, zalantzaz gainezka egongo esate baterako orain ikusita, Ondarroa estropada eremuaren erditik, nola etorri den. Eta ikusita, lehen San Pedrok ere, aukera izan da, erdiari eutsi dionek, erabaki hori hartu duela. Orain berriro ere, beherantz, hori Ondarroari, Donostiagari, tartea zabaltu. Unai Luzuriaga daukat hemen aldamenean, arratsaldeon. Beno, Donostiarra ikusten ari gara orain pixka gehiago galduta, bigarren luzean parekatu da, egia esan estropada, ezta? Bai, nahiko fuerte atera gea, ikusten ari gara orain Ondarroak aurrea hartu digula, eta, bueno, esplikazio, kale zosketan, badakigu hemen zer gerta daiteken, ez dakit eskusa bezala, balio duen, baina, bueno, orain hor 3. postu gertu gaude, eta mantzentzen dugun, eta Ondarroa aurretik usten dugun. Edo nola ere, Igor Makazagarekin hitz egiteko aukera izan dut estropadase aurretik, eta berak ilusioa aipatu du, ilusio hitza, ilusioa da nagusi ez da Donostiarran. Bai, argi dago, gu lehengoan esan nuen, ilusioekin etorri gara, gure lehenbiziko urtea liga honetan, eta, bueno, hori da hitza, Igorrek oso ondo esan dizu.
Eta estropadak jokatu ostean jakingo dugu ze tokitan dago traineru bakoitza, ezta? Baina aurreko astean 5. tokia eta gaur momentuz, ikusteko dago ze denbora egiten duzuen, baina alan dabe, erdiko txanda horretan, 2. txanda horretan, ondo. Bai, oso pozik ditu ginean, ez? Lehenbiziko estropada liga honetan, 5. postu egin, eta zer gehiago eskatu dezakegu. Eta, esan nuen bezala, orain estropadak, ikusiko dugu nun jartzen digu, gure lekoa zein den, eta ilusioarekin aurrean segituko dugu. Eman erreferentziak, eskerrik asko, sorteo. Momentu oso ona Orillotarrentzat, orain eusten badiote honi, azken luzeari begira errenta ederra da, Ibon, eta askatasuna ere emango dio. Baina gero erabakiak hartu behar, eta ikusita, ondarroa, nola etorri den, estropa eremuaren erditik, Orio eta Donostiarrak, itxura guztien arabera egin beharreko maniobra, estrigorrera jo, baina ondarroa erditik azkarrago etorri da, orain zer egin behar du, ez da, bat erreza, nik eneukake bat ere garbi, egitan esango, eneukake bat ere garbi. Hor da Orillo, errenta ona du, gora doa gainera. Lan erditan, ondarrutarrei 2, orain 8. Hortxe dira, 360 metro, Gorka Aranberri entzuten duzu garbi. Eta argi Donostiarra eta Kaboren artean, Kabo gaur ere, lehenbiziko bizi luzeetan, hortxe denbora asko galduta ziren, eta gero eusten. Lehenengoak galdu dut desente, baina gero errekuperatu egiten dira botella hauek. Nola baite, ez dakit, nola adirazi, motor kontutan sartzen bagara, dieselak esango genuen, hori da. Edo teknikari batek esango du igual, aktibazio gehiago behar dutela, ez? Hasieratik lanari ekiteko edo. Atenean dara, mate, hauen. Bai, hau latza dira, sufritzaileak. Orain distantzia berriz, egonko. 15 eta 19 markatu du hor lehen txandako garaileak San Pedrok, eta orain, txandako apalenak, Kabok, San Pedro baino 8 segundu gutxiago ditu, Demora gurutzatuta diferentziak badira gaur, Bueno, hiru traineru, errenta ederra du Orillo. Estropa eremua interpretatze gaur ez dago bat ere erreta, gutxitan bezala. Ja, atxerrik sartu duarren motza. 14 eta 55 Orillotarrentzat. Ea nola bidea. Nik uste dut estrigorrera joduela. Ala iruditu zein ere, baina laizzer erakutziko dugu Fernando Lopetegi gure realizadoreak hori. Ondarroa Donostiarraren aurretik, lehen izugarrizko luzea egin du, 2. Ondarroak, ea orain. Eta hala ere diferentzia segundutxo batean dago Ondarroa eta Donostiarraren artean 2, eta Kabo 17. Hor duzue. Begira orain Donostia baborrera, lehen estrigorrera jodu. Aldaketa garbia, Igor Makazaga. Garbi mugimentua. Mikel, niretzat gutxitan bezala zaila, Orio berriz estrigorra, gutxitan bezala zaila, gaur hemen nola mugitu. Batzutan argi ikusten da, haizeak eta korronteak, baina hor korronte aldaketa ere, haizearekin datokatu eta oso zaila. Gure pantaiari begira, Gorka Elordi daukagu, Ondarroa, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Hori, esaten nahi nintzena, ez da zeman nervio, Bai, oso ondo ari gara, eta posik, baina hori, ono urduri, ez da? Kabo, beti gogorra maitzen dau, eta ez da inge fixa. Kabo badirudi gerturatu dela, egia da, baina Donostiarra eta Ondarroaren arteko borroka oso estua izaten ari da. Bai, orain arte bai, lehen 2. luzin aprobetxa du apur bat bentaja bizkal lortzeko, eta ia ongun bueltako luzi ona urte tezkun. Maria egiz esan, espero da berazka azti, bizkate ez izatean erreza, baina, bueno, gaur gainea 3 debutari dakau, teka heligan, eta, bueno, ia, postena ikusten eurak estropa ona etxen da zela. Kaleari buruz, 3. kale horri buruz iritzi? Estropa hasi aurretik ez genuen pentsaten oso ona zanik. Ze pentsaten genuen jada marea beraka hasiko zela, tordan kontra da ibiliko ginela. Eta aldiz, momentuz, ez dirudi nahiko geldi egon dela, eta lehenengo zatian bintzat, ondo egon dela. Orain segurazki geroz eta okerrago izango da, baina, bueno, ea bintzak gurea bukatzen duen. Gorka, sorte hon eta eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Ondarroa usten, hor, 2. postuari, eta Donostiarra eta Kaboren artean ematen du luze latza izango dugula hemen ikusgai, Ibon. Ea bukaera.
Donostiak lehen ez bezala baborrera jodu. Zirte dozart, hori makazaren alde, hemen erabakiak hartu behar dira. Bai, agindu garbia, bere patroiari, eta bengo, guazen. Txandako azken protagonista, Iñaki Arostegi Orio, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Beno, aurreko astean badakigu, Espainiako 8ko txapelketa horretan, traineruan ibiltzen dien mutil batzuk egon ziela. Aurreko astekoa beraz izan zen, istripu bat. Istripua ez. Da aurtengo liga dagoen erakusle bat, talde asko daude maila handian, eta, bueno, 9 segunduta egatu ginen, baina 6. iteko bali izan zigunez. Eta, bueno, alde hortatik, lanen jarraitu berra dago, aberrazteu gara ondo lateatzen den, eta hortxe besteik ez dago, jarraitu. Aurreko estropadan egindako postuaren arabera eratu da gaur, bigarren txandan aritu zarete. Txanda hobeagoa dela uste duzu? Ez tekit hemen, ondo horiek atatzei badagoz, aizi alde batea dago, Maria aldaketa metxe dago, baina bigarren goluzen adibidez bastarretik asko galdu dugu ondarrukin, oain erdi aldeaguaz, hortxe, mantentzen nahi zaigu ondarru baien abantaila hori. Ez dakit, ikusiko dugu gero zer gertatzen den. Ikusiko dugu gero, baina helburua, horrezko txandara bueltatzea ez da? Bueno, helburua da estropatik estropa hobetzen jutia eta gero muturra sartzeko gaigen. Sorterik honen Iñaki, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Hori jo, kontrolpean du txanda referentziako markatzen ari da. Burruka izugarria, atzetik Donostiar eta Kauren artean, segundutxo bat besterik ez. Eta Ondarroa, aurrera doan neurrian, ematen du, hobeto doala. Eta nik gaur ikusten ari garena, ez dakit, inoiz oso gutxitan ikusi dugu, alegia, bi entrenatzaileek, bigarren luzean erabaki bat hartu, eta gero, korronteak eta teorikoki, indarkeiago bertzuenean, biak zuzendu, biak rektifikatu, erditik etortzen. Harrigarria, Beste dato bat, San Pedro ikaragarri ibili da 3. kaletik eta oso ondo etorri da. Begira orain, beste mugimentua, Donosti, begira non den hori jo ere bai. Ikusi dute, Ondarroa oso datorrelako ora. Eta orain 3. kale. Begira noruntze, hori obera ere. Garbi dago, estropada ere osoa zeharkatu. Ni jota marrituta nago, Mikel. Hemen gutxitan ikusi duguna bezalakoa gaur, Laugarren kalera denak. Ikaragarria Jaun Andreok. Hori jo aurretik, Ondarroa bigarren, eta 3. posturako Kabo Donostiarra. Kabo lehen aldiz, branka aurretik sartuta Donostiarraren aurretik. San Pedroko 20-0 markatu du. Eta Donostiarra eta San Pedroren artean, Kabo, Donostiarra eta San Pedroren artean, segundo bat, Hori horentzat, erreferentzia hor da, 19:54. Ondarroa. Haze, estropa da Ondarrutarren. Kabo irugarren, Donostiarra laugarren. Horiok 19:54, Ondarroak 20-0-2, eta begira hau bideo finixarekin. Kabo, 20-0-9, San Pedrok egin duena 20-0-9-66, eta Donostiarra 20-0-9-89. Beraz, bideo finixa aztertu behar da hau birkonfirmatzeko. Denboratxo bat emango diegu epailei, argi dago azkarren hori jo izan dela, 19-54, 78, estropada eremua erabat zeharkatzea, erabaki dute hori jotarrek azken luze horretan, hor dute orain arteko denborarik onena, 8 segundo Ondarrutarrei, gero Kabo, San Pedro, Donostiarra, San Juan, Kaiku eta Tiran, iragarkien ostean, ea epaileek bideo finixa ondo landu eta eunenekoak zehazten dituzten hemen txegara, bere ala horrezko txanda zuei eskaintzeko lehen kaletik azken txandan Santurtzi izango dugu, bigarrenetik Zierbena, 3. Urdaibai, 4. Hondarribia, ofiziala direla denborak, epaimaitik bideo finixa konfirmatuta Jaun Andreok, Kabo beraz, behin-behineko zerkapen horretan 3. Euneneko batzuk, 50 euneneko begira, 2 puntuko aldea, markatuko dute Kabo, San Pedro eta Donostiarraren artean. Iragarkien ostean Jaun Andreok, Sestaoko 17. banderari dagokion, ohorezko txanda. Agur terdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi.
Ibaitzabaleko uretan Sestaoko 17. banderaren ohorezko txanda hastear da. Orion markatu du orain arteko denborarik onena, 19:54-56, eta orain ohorezko txandan lehen kaletik Santurtzi, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik Urdaibai eta laugarrenetik Hondarribia epaileen agindutara kokatzen ari dira. Eta ea ba, Hondarribia oraindik ez dago prest. Beste hirurak bai. Santurtzi estropadaren moaren erdi aldera, enfilatuta. Garbi. Aizeak lehuntzera bezala ematen du horrein. Hondarribia ere bai izango nuke, Bai. Aitu, Xabi, salida azkarra, Pegara, Lasai. Amunarriz da hori, salida azkarra. Aizeak, iparretik 9-10 kilometrokoa. Abante aurren. Indarra du. Abante aurren. Abante lasai, Lasai. Hor dira. Ze tentsio patroiek ere, begira. Eta Santurtziko patroiak, Amunarriz eta Zurinaga. Bandera txuria Erne. Bandera gorria. Bai! Bai? Hor ditugu. Zailkapen nagusiko lehen lauak horrezko txanda. Baldekoa. Lehenbiziko bala Santurtzik eman du horrena. Segundutxo bat galduta Hondarribia. Hemen dira ama Guadalupeko atrainerukoa. Estriborrera bezala, ez dato zer dira. Harbek ez dato zer dira. Nabarmen gainera. Ea ba. Oso burruka mamitsua izango da hau. Alde batetik Urioren erreferentzia zainduko dute. Bestetik haien arteko burruka hor da. Urdaibai eta Hondarribiren artean puntu bakarra, Bermeokoen alde. Eta atera kontuak, ura bera emana, eta Hondarribiak erdira etorri beharrean estriborrera. Este kontua da, Urdaibai 3. eta Hondarribia 4. Oso zaila gaur, oso zaila interpretatzeko estropadaren. Gauza errezek ez dutela meritorik, Ibo? Ez da gutxi hori. Zailtasunen artean asmatu behar da. Eta begira, Santurtzi eta Zierbena estropada zita 2 minutu aurretik. Bueno, guazen aurkezpenekin. Soterari dagokionez Zabala prestatzaileak, Arrobiko 2 gazte jarri ditu hankeko lanetan, Ibon. Hori da, Baborrean Jera Ikaion, pasaden urten estropadak guztia jogatu zituen, postu horretan, eta estriborrean Mikel Pedrosa, Kaikun ari denuei Pedrosaren anaia, eta Babor espaldan berriz, Zunbeltz Perez. Pasaden urtera arte, Kaikun aritutakoa, bertako mutila, aurten soteran dabil, eta aldaketa hori esek egin ditu. Eta bulegotan lan asko zorrazi duen fitxaketa gainera, ez? Hori da. Bueno, Zierbenak Lazkano jarri du hasierako zerrendan, gero bigarrengoan Borja Gomez, patroianetarako izan ere, Zuntzunegik, zerbait antzeman du eta aldaketa txoren bat egitea erabaki du. Beste gaur hemen eskarmentuko patroia behar dela, hemen Ibaizabalen mugitzen zera egiteko, eta bi arraunlari eta patroia aldatu ditu. Jaime Ríos da Sergio Albo gaur, lehorrean, Zierbenak irtera oso ona eman du, Uzki ere bai orain, eta haizeak behera, Ibon. Bai, hemen bai, gu gauden leku honetan, nabarmen samar gainera. Bueno, guazen, Bermeotarrekin, Joseba Fernandezen kuadrilla, eta hemen aldaketa, aipagarri bat bai, nolabait hankeko postura ekarri du Alfaia, Estriborren, Beñate Izagirreri atxedena, eta Arrobiko gazte bat Teletxea sartu du. Hori da, gaur Beñat Izagirre eta Mikel Ojeda, geratu dira, Ojeda pasaden astean aurrekalari genuen, Iñaki Goikoetxea Babor espaldatik brankari lekura eraman du, Christopher González eta Jon Teletxea, gaur espaldan, eta aipa dezagun pasaden astean Mikel Kallejak, Lekitarra bera, estriborrankekoa pasaden urtean, istriputxo bat izan zuela, hor behatzen batean eta pare bat astean edo baja izango dira. Bueno, hemen Hondarribiari buruz, hor dago Udaberen aldeko apustua, hor Castrillonek titular postua zuen aurreko demoraldian, eta hor mantendu du,
eta beste 3 bat aldaketa bai, Ibon. Hori da, Baborrean Iñaki González hartu du, Babor espaldan Gorka Egiazu izan genuen, pasaden astean, eta estriborrean Endika López gaur, bosgarren tostan, eta Urko Redondo, lehorrean, eta bestetik esan, Alexander Rudel Baborrean, eta iaz Gari Urangak betetzen zuen tostan, Inigo Bertiz veteranoari. 250 metro, hortxe dira balizara iristear, ziaboga ostean ekarriko ditugu pantailetara, Mikel Orbañanosek Hondarribiaren prestatzaileak esandako hitzak. Santurtzi eusten hor gogor, Zierbena buruan zen, baina errenta joan da, Urdaibai ere segundu batera, Hondarribi traineru bateko atzerapenarekin. Horiok, 4 eta 50 markatu du lehen luzean, aurreko txandan. Ea Baora. Azkarrago izango dira, haizearen nire ustez, uzten ari dago. Korronteak erindar hartuko zuen, Santurtzi, 4 eta 38 Zierbenak, Santurtzi segundu batean Urdaibai bira, eta Hondarribia Laura. Ea ora. Hor dira Hondarribiarrak. Maniobra ostean Zierbenak Santurtziri bat, Urdaibai bira, Hondarribi 4 postera. Txanda honetako laurak, nabarmen, Orioren denbora baino hobea egin dute, uste dut, gaur erreserba guztiak indiot, gutxitan ez bezala, korronteak indarra hartu delako. Ea, bigarren luzea bukatu ostean. Hori da. Bueno. 4 segundutan ditugu, 4 ontziak. Gaur hemen estropada berezi ikusten ari gara, ea. Luzearen hasieran, txandako apalena Hondarribi, Orio baino 8 bizkorrago. Evoluzio hori zainduko dugu, ez da, Ibon? Hori da. Hori zaindu behar dugu. Santurtzik estriborrera jo du, eta Zierbenak ere bai. Zierbenak bihar etxean du estropada, baina ontzia lehialako du prestatua, Zunzunegi Galiziarrak, eta ez dut uste ezer gordetzeko asmori duen egizan. Ez da gutxi horik ere. Beira Urdaibai, Urdaibai orain ari da etortzen. Eta meritu handikoa, Santurtzik, igo berria izanik, zartu hemen honenekin, eta hemen gaude. Hemen gaudela, hemen dagoela sotera. Hauek dagoeneko ez dira kasualidadeak, 6 minutuan, Hondarribiari, Urdaibairi, eusteko, hori ez da, sorte kontu bakarrik ez da, gutxia horik ere. Hondarribia ere arrimatzen. 3 segundutan dira orain denak, eta Urdaibai ere estutze. Begira Hondarribia, Ira. Gerturatzen ari da Hondarribia, eta hemen daukat Francis González Etxabarri, arratsaldeon. Arratsaldeon. 3 segundutan traineru denak, Bai, hala da, badakigu artengo demoralia horrela joango dela, berdintasun handiakin, eta, ikusi behar dugu, hor borroka mantentzen garen bitartean ondo. Zein uste duzu dalagakoa estropada ere honetan? Hemen badakigu kaleen eragina garrantzitsu izaten dela, eta batzutan erabaki horra, ikusi behar dugu, baina estropada erdira nola iristen garen deno, eta hortik aurrera ikusiko dugu. Erregulartasuna hitz hori aipatu dit Mikel Orbañanosek. Bai, hala da, liga bat irabazteko argi dago erregularra izan behar dela estropada guztietan, alik eta puntu gutxien galdu, eta horrela burrukan egon bukaera arte. Sorterik onena, Frantzi. Bale, eskerrik asko. Hor Urbil, Santurtzi eta Zierbena, baina epailak datu guztia ditu, lehorreti laguntza ere bai. Eta ongi, bazpare joan. Eta oso ondo kokatua dago. Eta bertati bertara zaindu. Bueno, lehen esan dugu, bagenuela pres baita ere, kaian aldez aurretik Orbañanos entrenatzailearekin grabatutako elkarrizketa, guazelan kideok horrekin. Bai, ala da, ondo gatoz, egile esan, aurrenengo estropada hortan emaitza polita lortu gendun, eta gure helburu hori izangoa, momentuz behintzat erregularrak izatea, eta alik eta estropada itxukunen egite duen. Esan da esan eginan, aurten ez du jongo ziala gauzak eta ala dejo asti. Erdiko maila hori emateunez aurreko urtetan alden haundillo izangoa,
horrek esan nahi du, deskuio txikinare garezti horrentzia daola. Eta lehen esan da bezala, saiatuko gara erregularrak izaten. Sekretu asko ez da egia esan, dano dekigu ez, ibaian normalen berak juteanen, lehenengo kale hortatik igual zertxo baitu ateratzea dekala, baino egia esan aiziare badau gaur, eta igual aiziak eragina izango utxandatik txanda. Behar bada, gakoetariko bat, hori, Orbañanosek aipatutakoa. Horraz esan duen, badirudi korronteak eta baina argi aiziarekin. Orain utzi egin du, Mikel, aiziak hemen. Bai, bera. Eta argi dagoena da, Santurtzi eta Hondarribia, txanda honetako apalenak hori horekin konparatuta, 11 segundu bizkorrago da zela, horrek esan nahi du aldaketa ikaragarri bat, gainera ez dator, urdina dago, arratsalde hasiera petralagoa izan dugu, eta bandera hemen lehia honetatik aterako da, eta Erne Zierbena ez dago opariak egiteko. Ez da gutxi hori gire. Segundo bakarrera, estropada buruaren gandik. Lan erditan hori jok, 9 eta 48 markatu du, garbi azpitik, orain lehena Urdaibai, Zierbena, eta Hondarribi eta Santurtzi atzetik. 9 eta 30 Urdaibai, Zierbenak bat eterdi gehiago, Hondarribi Laura, Santurtzi postera, irtera nahiko parekaturik Santurtzi eta Hondarribi aibon. Bai, estropada pitan satituta, esango nuke? Eta Zierbenak errarako, Esan da esan jardun gara, denboraldi aurre osoan. Zierbena onenaren pare ibili zitekeela, denboraldi hasiera honetan, begiraga. Eta ez erlojupekoan, Txanda berean eta ondoko kaletik. Horta datua. Bermeotarrak segundu bakar batera. Horrek emango dio indarra hor, 3. luzean sufritzen doan arraunlariari gon. Indarra eta beste batetik konfiantza. Egiten ari garena, ondo ari gara egiten, segi bere horretan. Julio Artetxe, Santurtzi, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Bueno, horrezko txanda ederra ikusten ari gara, eta zu posposik ikusten zaitugu. Bai, posposik, eta, disfrutatzen, ez da, igual abuztuan galdetzen badidazue, igual, ez dakit, mosketuta egongo naiz, baina momentuz, ametxetan hor Urdaibarekin, Hondarribirekin, Zierbenarekin, Orio baino lehen, ametxetan. Horrezko txandan aritzea, ez da kasualitatea, Julio, alegia, gauzak ondo egin direlako izango da, eta hortxe ikusten zaitu ustegu borrokan, bai, Hondarribiarekin ez baterako? Bai, pasaden astean komentatu, ez da, badakigu lan ederra egin dugula neguan eta udaberrin, eta indartsu gaudela badakigu, baina ez dakiguna da nola indartsu gauden beste lehiakidekin konparatuz, ez da? Orain ikusten ari gara, eta disfrutatzera, ez da? Sorpresaren bat edo beste emateko basaudetela, esan zigu nik ez zabalak, Bai, hori kontatu horiekin, ez? Ez dakit, igual momentuz asuntoa da maila mantentzea, asko kostatu zaigu ona heltzea eta geratu nahi dugu hemen, baina hortik aurrera edozein gauza gerta daiteke. Osatu, eskerrik asko eta sorte hon. Eskerrik asko zuei. Badaki Santurtzi aldean, kontxarako txartela baietz, animatu direla, 7 honenetan baietz. Arraunlari bakarren bat ere bai, hasi, beste urtean, hortxa arraunean propioa bertako eta esan, sekula kontxa ez jokatuta hause dupa, azkeneko trena, eta horregatik hasi dena aurten. Eta litzateke, badakigun zelkapen estropadan denetari gertatzen da. Urruti dago, Donostiako bandera. Hemen urruti ez dagoena da, amaiera Urdaibai eta Zierbenarentzat, Santurtzi eta Hondarribi 9 segundura dira, sufritzen ari dira, eta argi dago hemen Urdaibai eta Zierbena momentua aprobetxatzera doazela. Gero beste hausnarketa bat, finkaturik ikusten dugu jadanik biharko bigarren txanda, gaurko ohorezko txandakoak, okerrik espada, baten batek ziabogan kale edo beste arraunen bat apurtu edo goraberaren bat espada, biharko ohorezko txanda gaurko denborekin errepikatuko dela, Orio, Ondarroa,
ikusiko dugu gero zailkapena, baina nik uste Orio, Ondarroa, Kabo, San Pedro eta Donostiarra lehen txandara joango da, lehen aipatutako 100-eneko gutxi hoien erruz. Pentsa 800-eneko San Pedro. Zer eragina izango duten horiek. Donostiarra, San Juan, Kaiku eta Tiranbiar lehen txandan izango dira, Ez da bukatu, noski. Bestea, une honetan, Urdaibai eta Hondarribiaren artean, 3 puntu leudeke. Ligari begira ere, urtean bukaeran badaki nola jarrauten garen. Eta Santurtzi, une honetan bezala, Hondarribiren aurretik sartuta, gehi lehendik handuen puntua, Laura, joango litzarrik diferentzia hori. Ligak erregularrena saritzen du, 19 estropada dira, bai, baina ongi hasteak, ikaragarri balio da. Begira Zierbena, Urdaibairi aurre egiten, Zuzunegirin Zierbena. Lehen ere, aurreko lehen luzean, Zierbena joan hobeto joan da. Eta hemen, haizeak ia erabatuzita, banderak erorita. 3 kilometro markatzen ditu orain anemometroak, pantailetan duzu edatua. Horregatik komeni izaten da... Naturaren kapritxoak dira, Ibon. Horregatik komeni izaten da beti ere aurkaria txanda berean izatea. Ligari begira eta regulartasunari begira eta abar, hori izate batzako Oriok... Oriok, hori ordaindu dezake. Gaziagoak. Horre ere zeharo utzi du. 14 eta 34, begira Oriok 14 eta 55 egin du. Urdaibai eta Zierbena hortxe, Santurtzi Zazpira Hondarribi 9, irteran ere, Santurtzi Hondarribiren aurretik 3. tokian, puntu hori errekuperatzea da orain Hondarribiaren helburua. Santurtziren aurretik bukatzea legia, Ibo. Orain zer erabakitzen duten da zer egiten duten. Luzearen hasieran, Zierbena Urdaibea baino segundutxo bat aurretik, begira datua. Orain, haizeak indarrik ez. Ura bera, orain Zierbena begira. Lehen Oriok eta Donostiarrak ez bezala, haizearen eragina jetxi da. Gaur ikusten ari garen, ni bintzat, zoratzen ari naiz, Eta uste dut entrenatzaileak beraiek ere, bai. Zer ari garen ikusten? Gaina gure toketik, gure tosta honetatik aztertzea erresoa da, baina erabakiak hartzea eta entrenatzaileak momentuan patroiari mezua botatzea eta hori ez da txantxetako. Bizkarrean dagoaten presioarekin. Zierbena estriborrera, zeharo. Eta Urdaibai orain aurretik jarri da. Urdaibairen patio sorta hori, pixuz eta igual kiloren bat gehiago, baina indarra azaldu behar denean, Ibon. Pasa den astean agertu zen, orain Zierbenan ere bada, Bai, Zierbena kuadrilea, harrigarria du. Landu du, Banaka aukeratutako mutila daude hor, Bai, hori zen. Antzo, Nuriarte daukate ben aldamenean, Urdaibai arratsaldeon. Arratsaldeon. Zen orako estropada ikusten ari garen, Bueno, hori da, usandun ez da, urte bizera itxagoten, espada ondarra bizaz, hori jogaz, orain Zierban, Sancho besturien, Zierban apekipo handizak, hola, Santurtxipe bai, bueno. Hemen, obina da hona da gaur, sabadula unbeko estropadi, hau estropadi da guritzako, totalak, hau estropadi da kalikaz, da korrontakaz, total da peligrosue, zinxuzak inortzu dizerrakuen. Bai gaur, salbat emadu hau estropadi gaur gu, ondogu, elegante gu ez. Aurreko astekoa, irabazi ostean eta gaur ondo bidean, ondo zoaztela ikusita? Bai, leheno bigarren ningu, ez da ipazan, nago zintzen dut, zinozti hortik ez da ipazan bat guzen aurretik orain. Orain 2 segundo aurretik? Segundo bi aurretik, bueno, asko da hori, segundo bi asko da. Bueno, eta zelan dago tripulazioa, mutilak nola daude? Mutilak ondo dauz, gaur kampion asko intuz gaur, gau kampion ez intuz, bizade beste, bost kampion ez intuz, ez dako dakore. Dakun ekipo osoa taten gu, astira-astiratako dana, kompleto, ekipo kompletu. Zez, dana, urtengo boste gaur, bizar beste boste. Diferentie, bai, ala ninbi urte guztu, ez da txizkaiate kontzara, txokuztu kontzara zizkaiako. Sorterik onena, Antxon, eskerrik asko. Bueno, balagur. Posik da, Uriarte jauna. Agurrez, gero arte esan du, Ez da gipezte elkarrizketaren bat espero du. Gero arte. Bai, baina 2 segundure izan da, aurretik orain bat. Bai. Eta 5 metro falta. Eta begira nora joan den, Laugarren kalera zeharo joan. Urdaibai. Berriro bi.
Bueno, Hondarribik hartu dio, errenta, Santurtziri, irurekin ibili da, orain 2 segundo, Santurtzi eta aurreko garaiaren artean, bigarren txandako garaia izan den Orioren artean, 10 segundukoa da, diferentzia. Ematen du, luze aurrera doan neurrian Santurtzi poliki, hortxe agian erortzen, baina lehendikan errenta handia. Ea zer dioen Herrerias jaunak, Zierbenakoen presidenteak, Sara? Berari galdetuko diogu, Arratsaldeon. Arratsaldeon. ¿Cómo estás viendo esta tanda de honor? Con muchos nervios. La verdad es que hay mucha igualdad entre Urdaibai y Zierbena. Sí, a ver cómo termina la regata, a ver cómo ya nos queda poco, vamos a 2 segundos con Urdaibai y bueno, a ver cómo sale, Vamos a ver cómo sale y hablaremos mañana también en esa regata de Zierbena, bandera de Petronor. Eskerrik asko, sorteo. Muchas gracias. Herrerias jauna, pausak ematen ari da, poliki gora Zierbena, herri txikia baina kuadrilla indartsua du. Bueno, eta Urdaibaik, 2 segundu, 2 estropada, 2 jardunaldi 16. Euskolabel Ligan, lehenengoa Bilbon irabazi zuen, eta orain, Sestaon, 2. Jaun Andreok, Bermeotarrentzat. Hor da Urdaibai, segundu pare bat, bai, Urdaibai! 19:21, 2. Zierbena, 2 segundu gehiago, Hondarribiak eutxi dio 3. orain, landuta, 3. Hondarribia, 10. eta 4. Santurtzi. Urdaibaik 19:21, Zierbenak 19:23, Hondarribiak 19:42, Santurtzik 19:44. Gaurko lauek bihar ere ohorezko txandan izango dira. Orio 5, 6. Ondarroa, 7. Kabo, 8. San Pedro, 9. Donostiarra, 10. San Juan, Kaiku 11. 12. Tiran. 2 estropada, 2 garaipen, 24 puntu. Urdaibairentzat, hori da hori modu zoragarrian hastea. Hemen gaude Uriarte jaunarekin berriz ere, bueno, gero arte esan diazu eta asmatu dozu, zorionak. Esan txupa, gero arte, barritxin, izaztazu, segundu behar hortik uzena, zoria, petxoto, ja, segurukin zule. Ze gauek ikusiot momentuen, lau errekalet sartu gari ez. Handik, eta lau errekaleti, ja, petxote, pentaka porzutokin zula. Bueno, gaur ikusiot, gauzarra ikusiot. Hori zogatu de, total, atzien. Gauza raroak ikusi ditugu gaur egiaz. Bai, Hondarra iztein, zema gergatuko zen, Santurtzi behortik, izteitz, irugarren, izteitz, dialakorik, politxo. Bueno, Antxon, bitik bi, hau zer daba? Bueno, guk esatxute, bestu nizme, guk induko izadan ibazten. Guk eskaiz gatuko horre erakoten, guk tarna ibazten zungo horiz. Gaur egungo txapelunak defendatu behar du koroa, ez da? Bueno, hori datortin bigarrena bada, aurten badik garrena bada, datorri zaino, irugarren estetxe, irugarrena bada aurten, bigarrena bada, hori estetxe fiko, bai, bueno. Soizonak erreze guztizeri eta mutilleri, da, soizonak, ez posik hauz, obeto zintzek. Bueno, gozatu, ni uretara noa, enekorekin hitz egitera, bale? Bale, bueno, eskerrik asko, alago. Ordoa ba, Anton Uriarte, zenbat estropada ikusi dut dituen gizon honek eta nolako postasunarekin, ospatzen dituen garaipen hauek. Urdaibaik 19:11, Zierbenak 2 gehiago, 3. Hondarribia, 4. Santurtzi, 10. Hondarribia, 13. Santurtzi, epaimaian dena bideo finixa eta aztertu eta gero. Hauek bihar ere ohorezko txanda. Eta gero, hortxe duzue, sailkapena, Orio, Ondarroa, Kabo, San Pedro, Donostiarra, San Juan, Kaiku, Tiran. Eta 2 estropada eta 24 puntu Urdaibairentzat. Eta gaur, Hondarribiari 2 puntu sartu dizkio, beraz, 3 puntuko altxorra du orain, Bermeoko kuadrillak. Hemen da, 2 garaipen eta 24 puntu, Hondarribiak 21, Zierbenak 20, Santurtzik 19. Orio 15ekin eta ikusi Urdaibaik hori 2 egunetan 9 puntu.
Zer den, bai, Santurtzik hori, lau, Hori da. Horrezko txanda, lau puntura du. Bueno, Orio, Ondarroa, Donostiarra, Kabo. Eta bekaldean San Pedrok 9, San Juanek 6 eta Kaiku eta Tiranen artean hor lehia 3 punturekin. Hor bekaldean, puntuz puntu, Inurriaren lana, hor lana egin behar da, lana eta lana. Denboraldi bikaina ikustekotan gara, Ibon, ikuste du baietz. Hori da, beratik, San Pedro 9 puntu, eta Tiranek eta Kaikuk 3, dagoeneko koskatxoa eriki du, Ondarroa ere, urtea ziran jotzen genuen, hor, beko borrokan eta bar, pentsa dagoeneko, zetarte lortu duen, Ondarroak 12 puntu baditu, Kaiku, alegia 11garrena, 9 puntura du, Eta beste aipamen bat, Mikel, askotan zenbat hitz egiten dugun, Portugaleteko estropada eremuari buruz. Gaur, entrenatzaile gehienei esan, zekale ez zuten hautatu nahi, aukeran jarrizko eta 3. uste dut esango luketela, gehienek. Ontaz gehien dakitenek, Korta batek, eta Saltzamendik, eta Joseba Fernandezek, eta Makazagak, eta Horrenazek, eta denak. Eta gaur, Ondarroak 3. kaletik estropada harrigarria. San Pedrok oso ona. Urdaibaik onenak edozeinetik irabazen du, baina 3. Esan nahi nuke, 3 txandak irabazi direla, 3. kaletik ibilitakoak ondo, eta Oriok estropada eremua zeharkatu du, lehen kaletik egin du, bere txandan demorarik onena, baina nondi bukatu du, beste aldera pasatu. Beste aldetik. Lehen ere bazen ezaera bat, itxasuan, gehien dakienak ez omen daki ez errez, gaur pentsa. Hemen zer ikusi dugun, nik inoiz ez dakit, baina gutxitan bezalakoak gaur hemen ikusi dugun. Bueno, eta beste datu bat, patroien zelkapenari dagokionez, gaur kuadrilla osoa ez da etorri. Hor, Urko Kortajarena, arraunlaria Marinen lanetan, ikusten dut, eta Ander Etxegoien etorri da berriz, 3 puntu hartu dituelako, gaurkoan ere, Gorka Aranberrik 2, eta Amunarriz Ondarbiko patroiak bat. Beraz, patroien zelkapenean, CaixaBank sarian, eta elastiko eta guztize hortxe doa, Etxegoien 6 punturekin dugu. CaixaBanken elastikoarekin, mailotarekin, 6 puntu Ander Etxegoien entzat. Hau, Getariatik, Kaeligatik, San Pedrora joan, eta izugarria da. Patroiaren posa, ez da ez, txikia izango, Ibon. Ez, pentsa, Getariatik ona etorri, eta 2 estropadaren ostean. Bakoitzan 3 puntu bildu, eta lehenbiziko lekuan. Kaboko Ermok 2, eta Aranberri Orioko patroia handiak 2, Zurinagak bat, eta Amunarrizek bat. Eta luzez luze, esan dezagun, Zierbena lehenengoan eta 3. azkarrena izan dela, 2. Urdaibai, eta 4. lehen txandakoak begira, San Juan, San Pedro eta Kaiku Urdaibai baino bizkorrago. Zer den, Mikel, baina haize gehiagorekin gainera. Haize gehiagorekin. Lehenbiziko txandakoak, haulenak, azkarrena 4. luze. Haize gehiago, baina... Aldeko haizearekin. Hori da. Korronteak ere gutxi tiratzen zuela. Zainuke, aldagai asko dagoela interpretatzerako. Oso. Liburu eder bat idazteko adina bai, Gaur hemen izandako gora berarekin. Lehenengoan 10,9, bataz bestekoa, lehen txandan, 2. 11,2, 3. 5,9. Hau datu bada, gero ikusi behar da luze bakoitzean, eta luze bakoitzaren zati ezberdinetan, non dijo eta nolako kaltea, nolako eragina izan duen, ez? Bueno, estropada ederrak ikusten ari gara, hori bai, gaur, lehenengoak Urdaibaik, azkenengoari, minutu bat era dio, Minutu bat eta segundu bat. Tiran urrutika, 7. minututik aurrera eta denbora asko galduta. Bueno, palmaresean, 3 Kaikuk, Ondarribiak 2, Urdaibaik 2, eta batekin Tiran, Orio, Getaria, San Pedro eta Astillero, estropaderemuaren marka, hor, estropaderemu hontan errekorra Castrorena da, Corte Inglés banderan, 18-48, baina Sestaoko banderan Astillerorena 19-0-4. Eta Bermeotarrak badoaz, banderaren bila, eta ez da esposa txantxetakoa, besteak beste zer esango du Eneko Bilbao gazteak, zer esango du Telletxea, gaur titular bezala kokatu du Joseba Fernandezek Jon Telletxea, eta hemen badira garaipen asko eta asko lorturikoak, baina beste batzuentzat, Azerbirentzat, Christopher Gonzálezentzat,
Bermeora etorritako gizon hauentzat, hor da Palazuelos ere bai, da, bueno, hor badira arraunlari batzuk, garaipen goze hori nolabait neurri batean nahiko azetua dutenak, baina beste batzuentzat momentu paregabea da. Pasaden astean esan genuna, Sebastian Azerbi eta Carlos Palazuelosek pasaden astean egin zuten ligan debuta Ordebeirekin, eta bere debut egunean bandera irabazi. Gaur beste bik, Jon Telletxeak eta Christopher Gonzalezek, eta honek taldeari kiragarrizko konfidantza emango dio, eta bestetik giroa ere, berez giro ona dagoen talde bada, oraindik ere are hobea egiten du. Eneko Bilbao, Eusko Labelen elastikoarekin, txapela ere bai. Zaria, eta berehala, bandera. Zestako alkate jaunaren eskuetatik jasoko du. Eta gero, ea Zaragandararen ontzira joan eta bitz eskaintzen dizkiguten bermeotarrek. Liga hasiera dotorea doa eta Bou Bizkaiako mutilentzat. Pentsa, bitik bi. Horre gora bere izan zuten, Vicente Carpinterok taldea utzi zuenean, edo, bueno, ustera derrigortu zuenean, edo dena delakoa, eta beste irakurketa da. Erabakia azkenean hor dago, entrenatzaileak hartu egin behar ditu erabakia. Horra bandera. Sestaoko bandera, 17. edizio honetan, Urdaibairentzat, eta traineru barrura bandera hori. Borja Rodrigo ligako presidente jauna agurtu, honen zoriona jaso, eta badoa barrura Eneko Bilbao Gaztea. Nivel Lur Uribarren ere karri dutela, eta etxeko patroiaren aldeko apustua momentu. Bihar itxasua da, bihar horre olatu ederra izango dugu, metro batekoa segurenik bai, ea ba. Emaitza hauek entrenatzaileari gero, konfiantza ematen diote gauza probatzeko, gutxiago jokatzen duten mutili estropadak emateko. Rotazioekin jarraitzeko eta hori da, kudeatu egin behar da errenta hori ere. Bestea beste, sailkapenean ere, tarte txikia, baina tartea alde duelako. Bai, eta berdinketei begira, bi bandera, eta besteek ez. 32 urte, bataz besteko adina, ofizio handiko kuadrilla. Pentsa, Kolunga, Txila, Gintza, Iglesias, Unanue. Zorionak Urdaibai. Hor beste era bat asentatu duna, Mikel Beazkoa, Iaz hasi zen, estropadak eta jokatzen. Iaz puntaren puntan iaz ezaguntu benuen. Bitik bi, hor bosgarren tosta baborrean. Bai, lehenko astean gainera egon jardun ginen esanaz egonkorragoa zegoela Istriborreko banda. Eta alderantziz aldaketa gehiago eta baborren. Aldaketa bai, baina ontzia garaile dugu, garaile! Eta ari da erakusten Joseba gauzak. Palazuelos Anketik, Christopher González, Beazkoa bera, Mañaz kontrankera ekarri du. Hor urtetan lehen urten bai, baina polo ibilitako lekua. Bai, eta Joseba Fernandezek berriro frogatu duena da, Galizia aldean lagun hona ditula, eta Galizia aldean beha arraunean ere ibilita bada, eta hango mutilak oso ondo ezagutzen ditula. Ongi ezagutzen ditu. Begi ona duela. Alegia, hor fitxaketak eta egiterako gara. Okerrezpanago, Alfaia, Iglesias, Piudez, Azerbi, lau, eta Christopher González, bos Galizia bai. Denak ez ditu, berak ekarri estreñekoz Bermeo aldera, baina hor dira, eta aurtengo pausuak hor dira. Aurrera zara! Hemen hau, Eneko Bilbaorekin bai, aurrena zorionak. Bai, eskerrik asko. Bitik bi. Bai, Holanda. Zelan zauzie? Oso pozik. Bizar bez estropada bat, gainera gaur maiotagaz eta bizarrean maiotagan txiko du, eta konfiantzazko bat. Kontaia zueneko nola joan den gaurko estropada, oso zaio, ez dakit irregularra hitza den, baina berezia bai, estropadaren nahiko berezia izan da, ez? Bai, estropadi baina harin hau nahiko ondo prestatu dugu nik eta Josebak, batez behar rekorri duek, eta emoten da ondo urten dauela. Kalen arteko diferentzia nabaria izan da, ez da? Bai, ez da rekorrio diferentik egin bizan dizen junkeran eta etorrikeran, eta hor diferentzia asko gondize kalin artien. Sorpresa izan da, bestelako traineru batzuk horratzean ikustea? Ez, ikusitze ze diferentzi dauzen kalien artien, izan alderantziz esan bebai, izan gara egon atzien, eta ez da izan nolan, eta banderi gazetzera. Bitik bi, gozatu, zorionak, Eneko. Bai, eskerrik asko. Mila esker zara,
bihar este estropada eder bat izango dugu, klasiko bat, Petronor bandera, Ibon Gaztañazpi, oso leia mamitsua, zuk horren beste maite duzun estropaderemu honetan, kolgante zubipearen azpikalde honetan, benetan estropada ikaragarria, oso mamitsua. Gaur erotuta noa ni, hemen gaur ikusitakoarekin erotuta zer ikusi dugu, batera jo, besteako entrenatzaileak rektifikatzen luze erdian eta bar, nik uste dut gutxitan bezalakoa ikusi dugula, hemen Portugaleten, eta bihar itxasoa, lehenbiziko aldiz, harrek ere izango du, Petronor banderak. Oso ondo, eta aurrez Eusko Tren Ligarako 4 txartelak erabakiko dira, gaur San Juan lortu du garaipena eta matematikoki 5. izatea nahikoa zuen, txartel bat bai, beste 3 bihar erabakiko dira, eta izango da Euskal Telebista Erne Arrautzaleok, denboraldi honetan, igandeko estropadak, 12 laurdin gutxiagotan hasiko dira, eta gu 8 minutu lehenago, han izango gara zuzenean. Gora trainero estropadak eta ondo bizi!